Kaixo Ramon, bueno ba, zorionak, ez? Hola maiuskularekin zeta hundia, zinemira eta zorionak eta ze poxa maitia. Ba, hemen hola pixka gogoratzen ez tabak iso anekdotak eta galdetzizkigu eta anekdotak ezkain bestepkiko ditugu elkarrekin, baina politinetako bat, zbak iso zein den, ez? Errelebo egiten genuenean, zelaiaren erreleboa eta horrantzoki zerrean, zuzure personaje dotore horrekin, betorrekoa goian, batinekin, da rost, erori zinen, hortxe erori zen fosora gure Ramon, ez da? Eta gu ginen denak zaila berze pasako zen dantxatera zen, personajea galdu gabe, bere patinak eskuan eta jarraitu zuen antzesteen, ba, holaxe. Berdin, berdin, da publiko hortxe zeon, etzekin urzondo, pasazan da zen barrukua, obrakua, kanpokua. Ba, ez dakit, pertsona gisa, o agian pertsona aktore gisa, ez? Nik uste Ramonek betetzen ditula aktore jator baten inguruan esan daitezken topikoak. Hau da, aktore ona da, oso aktore ona da, baina horrek ez dio gertutasunak kentzen, ez? Ez du pentsatzen zer berezirik egiten duenik, ofizioa du bere aktore eta, bueno, hor hor dihoa, ez, ba, Oskarretara joteak eta ba, ez dio eragiten, gertukoa da, gertukoa izaten segitzen du. Ba, Ramon eta Bilok aspalditikan ezagutu ginen elkar, esan nahi dut, urte pillo bat dela, hasi ginen antzertin ikasten, ez, interpretazioa ikasten eta gero, ba, Arrezki Ostik, ba, ibiligea elkarrekin, ba, bai, gogoratzen naiz telebistan ari bidez Flamingo Berrian, Goen Kale batez ere, lan asko egin ditu, kapitulo asko egin ditugu, eta gero, ba, zinean ebai, Operazion Kontxa, eta beste zenbait obretan, ez? Ba, aktore bezala zerbait nabarmentzearen esango nuke sekulako teknika duen aktorea dela. Ez? Ni Ramonekin txundituta duzten hauena da, arekin hitz egiten duzunean, edozein toma errepikatzeko eskatu eta edozein gauza eskatuta, badela kapaz toki berean arnasteko, mugimendu beretsuak egiteko, ostia, hori oso zaila da aktore batentzat eta oso eskerronekoa gero muntatze prozesoan, muntaketan eta muntatzailearentzat eta zuzendariarentzat. Eta baita ere nabarmenduko nuke orain horrela esan da badela jarrera proaktiboa duen aktorea. Beti proposatzen du zerbait. Zorionak Zinemira sariarengatik. Zorionak merezitako saria da, Ba, nik uste kaliako gola. Bai? Bale. Ba, ez zer, orain pentsatzen pixka bat, ez, bueno, bideo honetan, eta, ba, segituan jartzen zea pentsatzen, eta, bueno, ikusten dugu, bagenekien gainea, ez, nola Ramon izan dan, ez, gure bide lagun, edo Moriartiren bide lagun, ia hasieratikan. Bai, hasieratikan, ez, lehenengo, hola, pixkat profesionala edo, tercero izan zen, eta bera hortzegon, eta maiera arte, de, bai, ze, handian dago, eta tartean hor egontzan Lucien, ez da, gainean, kuriosa, Luzeren kasuan jende asko ez dakila bera gontzela, ez da? Baina bai. Behatzen Mikel Anterokin batera hau txak hartzen zuna. Hor zeuden bia hotz bat gazteagoa eta beste bat helduagoa, Ramonek itxasun helduena, eta, bueno, ba, jendiek asko bat ez duzun, baitu, ezagun nahi tizien, baina ez dakin hor den, baina, bueno, hori ondo dago baita azkenien, ez? Hau txak esartzen beste protagonismo, baina bai, ematia, nahiko indar, ez? Eta, bueno, ba, hoxe... Bai. Oso aberasgarria izan da, berekin lan egitea, ni berez lehen montuan ez nuen ezagutzen, baina bueno, rodajera etorri nintzanean, ba, ostia, esan nuen, ah, bale, hau da Jose Ramon, Osea, bueno, Ramon. Eta goratu nintzen, de, ostia, hau egin zuen, hau petxe beste, eta ja, konturatu nintzen zein zen. Eta, bueno, beha, tipo oso jatorra da, oso normala, ez da, hain, beriz, osea, hain, arraroa, eta tipo normala da, oso jatorra, oso laia, berarekin asko hitz egin nuen, asko lagundu zidan, ba, hori, rodajea nola, ba, nire gautxa nola proiektatu, nola bukatu esaldiak, eta, bueno, nire ustez oso ondo konpondu gea. Ba, eutxi, Ramon, joder, oain txe betetzen nahi gaituk belaunaldi oso baten bilakaera eta ia hor abanguardian. Ramonek lan egin du Janek erekin, Ramonek egin du lan Almodobarrekin, Ramonek egin du lan hemen inguruan Moriartikoko kideekin, kisirekin, telmorekin. Nolabait esatearen bere lanak eta bere ibilbideak frogatzen du aktore gisa dena, ez?
Eta gero bestetik, niri asko gustatzen zaidan zerbait da, gero bere badituela bere beste proiektu horiek, ez? Ba, Poltsiko antzerkia, berak antolatzen dituen obra horiek, ez? Nik uste Ramon todoterreno bat izateaz gain badela, bueno, ba, antzerkia kultura modu popularrean eta herriari oso lotuta ulertzen duen norbait, ez? Eta hori, bueno, gaur egun nik uste eskertzekoa eta mirestekoa dela. Konfiantza handia daukagu, ezta? Eta orduan ederki moldatzen naiz berarekin lan egiteko eta pertsona bezala ere ikaragarria da. Orduan oso pozik nago Ramon saria eman dizutelako eta merezita daukazu. Gozatu eta ondo ospatu saria. Eta gero, bueno, nik uste dute Ramon horretaz gain badala gure bizitzan zehar ere presente ondan aktore bat, ez beti, bai Orixetik hasita, ez? Nik bai Orixen pentsatzen zunean, dia Ramon Agirre eta Agustin Arrazola, ez? Eta Ramon ja hortze hon, eta badirudi hor dundikan, ba, ez dala ez dara zahartu, eta hor jarraitzen du, ez? Eta hor jarraitzen duzu, barkatu. Gu txikia ginenien, sortzi gatzia marrote ginen ikusten magenen hori, oin sortzi gatzia marroteko ikusten dut Ramon goazenen, xuxen bezala, eta bueno, ba, idoloa, askontzareko. Eta hola beste, hola momentu poli-polit bat, ba, jo bizitu genuen, ez da Borobilarekin, ba, Bertolt Brechten obra politxori egiten Ximerrekoekin, enbesten saiut, enbeste lan, eta hain polita egiten zenula azak, ez da, personaje bat. Ai, nik esango nuke horrelakoak oraindik ere egin behar dituzula, holakoak ere bai, ez? Poli-politak eta ezberdinak, eta ze zoragarria izan zure azak. Bueno, ba, zorionak maitxia, hoxe bakarrik esan nahi nizun, disfrutatu. Eta nik, ja, bukatzeko bidea esango nuke gauza bat. Gebatzen naizela, tercero egin genunean, lehenengo jornada izan zen oso luzea, behar bada, masei bat ordu edo pasako genitun. Eta Ramon bertan zeon, eta Ramonek ura sofritu zeon, ez zan kejatu orduan, eta ez da inoiz gehiago kejatu hortaz, eta orduan, ba, eskerrik asko eta barakatu ere, ez da? Eskerrik asko. Publiko egiteko momentua da. Venga, Ramon, ondo segi.